umea, solora eroten zen, klaro, solora orduan nahin beste eta solon beharrin berta inbeste ume, eta eroten zen, hotzara baten barruen. Bai. Astotzari zeta egon, ala luzenek izan zen astotzak. Eta atarikon barruen eroten zen umea, eta egoten zen, eta negarratik ginen, eta amaion, eta titi eman, eta alantxea ziumek. Zer ba, alantxe, misiri ez da beste gaz bat eta... Bai, amak beharrin berrez da? Ama beharrin ber. Eta zer eron, eta bai, beti bilurregaz, leku garbitxunen, jo subiren bat, orduan subi berasko. Bai, Eta bai, eta titi usin gena zautrez, ez ni ustenak zerari Sugeri? Sugeri, bai. Gurena behibeteria, zeren enrolla izterrean, eta suabe edaten irudea, subika, titi seguru behiri edaten zen. Eta eta behi etzerekarri, eta ez nirek ez. Aldardi beten ez beste aldardi bez. Eta hilde gutzik dut bai zeri-zeritek, egoaten segidar zer suberan bat. Eta ordu etorteia ginen edo zertu egin nebere behibeteria, behibeti joinen du nikara. Sore izan zanta. Merezu duzuna zeuzerta. Eta zelatan, eta orduan baso etxaten zen, eta behien murru zen. Ordu dailean zen, elde zerean murru zen. Eta sube etorri, eta zertu, Kaleretik. Eta izterreti zertu, eta txurku, edan berarra zinio bat aio. Subeek edaten zen, esnea orduan. Eta umekan abere orduan parajetu itzen ziren, asma itzeren esnen usine? Bai, parajetu, bai. Zeritzelo bite dena, umegetxek, zeritzelo bite dena, zera, atzineko sarrak, zerean, solora, eronka zuterako, zile txuet, oso zara lan gauz, zile berez zan izetan. Beste, kuadruko aparato bat, ainganen nini bat espadan, eta astotzaran, eta umea, subuia, soruna etorri zatekion, subuia otzara sartu zatekion.